gaztien ikuspegitik basaun alako nunbait transmisio hori egondon, hau gure iteko ikaitia be badala, ez? Hor basaun alako rebeldiakin lotutako puntutxo hori. Eta pentsatzen dut oso positiboa laikan inguruko, ez dela zatarroa da, edo baldarra da, edo hori ez da guretako muko, ez? Ez ustoten behixe emoten daula, komodan dau edo gai. Neri geixeu oine, batez be, igual gaztiak eta bate-matek esan doz, jo, gurakenek ez zure mugan ikajakitia. Ai, ze polita, nahi pilia guztaik xatola ika entzutia, kontxi, jarraitu hola ikene, joia ez da entzuten. Zandoztan baiderren. Barriakoak, superondo, ez? Jo, bai, kasi, ze geho gubi ikastia guru, hori hona da, hori ez du galdu behar, egisa da, tal. Klar, justo nien gure nuzen jentean abea, jama oinatiarrak dako, etxien entzun daue, eta hori dana, como, egisa, galtzen da bil. Osea, ez duzula reflexen hori egiten, norbaitek esaten dutzun arte. Bai, netzago bai da plus bat. Ni erakarri egiten hau horreko, itxura horrek. Osea, ligaiteko, sozializaiteko, daneako, netzago plus bada, euskaraz ondo ikia, eta ika ondo ikia, ja, pues nite kuento. Pentsaitu esonat, ikastekotan egoki ikasi didala, ez? Nori hilekien, neska eta mutil nola egin behar da ezberdin, badauzelako mutil batzuk neskairi be horren bakumi hori, ika mutilai bezala egiten dozkoinak. Mutilai eta neskiai berdini, eta guk ez, fanbiok esango xo mutilai, neskiai esango xo fanbion. Fanbion, claro. Eta oingo kalien nio kontuetu naiz, danai emakume izanatik... Astuta, usante. Baina mutila behizti zoin, euren artian. Ika, baina etxek izai emakumeak egiten. Mutilak bakarrik egiten dagoelako? Baina, neskairi ez tezko egiten, orduan, zue pesartu zaitezela joku hontan, ez? Eta gehupiok hobeto ikasiko gekeolan gizon emakume eta momentuan distingitxe hori, ez? Nik uste danon lana dela, ez dela esklusibamente emakumeak inbion gauza, baizik eta danok. Dakixinak transmititzen ez bada, oza, ja nahiko galduta guen, on ja geixo galduko gara. Dakixinak bentzet, alabairi, edo semiairi in. Zati, belarriz gehat ingoseko seguru, geho erabilio ez, baina belarriz jakingo dago, eta geho belarriz baldin bakitzu erabiltia beste pausutxoak emutia izango, baina bentzet, dakixenak ikia. Seme alaba belarrixa injarakoi, badakixea, baina eurakin ez duin, eta hor, eten da. Eta hau dala eta ez dala asko komentzau du, ez da? Eta alabiak, zepeni ama, inguri be, ez? Bueno, igual hasiko naiz. Uste geho urten jaso bozu, urten iken dutzu. Osea, nik alabiei be, soltaiki xatola esaldi batzu zeka, nik txikitxotati dakot entzutxut esaldi horreik, orduan ni behari hola esatia be, bada jaso den berdina. Eta bai, aberrez ika hor barra-barra, baina esaldi batzuko ze batzuk, apurka-apurka bai. Guak honeken bi alabak noka ikia barra-barra. Nik etxakonat, eta zaila izango nik eukitia hoi, baina eurok. Hori baino gauza politia horik zer izango. Ez? Gure hizkuntzan beste atal badon. Indugunok edo iken dugunok, ondiok apur bat iken dugunok edo, pues, igual, gogua dakonakin eta ikasi dauenakin edo ikasiko dauenakin edo, igual, ariketatxo bat india da, ikaiken azteko. Ez dakit ez? Bai. Hortipe igual sortuko litzake konfiantza bat edo konplizidade bat. Gizakumiak igual kateia eston sekuleeten eta samurrego eukixona izton. Guk faltaxon nau nukleo hori, ike iken dauen emakumiena, ez da? Igual, zela animau gentiari ikasteko gauza badala eakutzi eskero, ez txonatuzte, animauko liakenik. Nola bait, imiteu beako geken gizakumiak ika hori transmitiu dauen modu hori, ez da? Baina, karo, sortu biadon nukleo bat. Ba, igual, belarri preste moduan enbiar, beste esosorikakua, edo lago. Hori oso izan da, Ika preste, olago zuzak. Ika preste, olago bat enbiar. Berbalagun euskera ziteko, izan talde bat sortuta,
oixen voluntaixuak euskera mintzapratikak egiteko. Ba, hola, igual, sortu ika egiteko. A ber, jakin ezkeo, bestiak gure dabela, ika eitia, ez da problema izaten da askotan, niretzako bentzat, dudi eukitia. Honi, ika ingotetza eta la... Niretzako egon bion, beste kaldetik kontzientzia zera bat, saiakera bat iteko niri erantzuteko. Ika faixek. Ez da txarra, idea txarra ez da ika faixak, igual ika lagun baino bideratzu, esatik. Bertzoa faixetu segura, ika faixek. Konfiantziakin, eta hola, konfiantziakin da bat, ez be, hola, testu inguru jai edo, ez da izela espliko, juerga testu inguru baten, osea, ika azkenian, iken da, ez ditu, relajauta ero ondo eta konfiantzia gotzun jentiakin eta entorno lasai batzutan. Ni nahiko parrandiekin ilotzen dut, Proposamen hori noizian behin elkartu, eta oso ondo petzizatena gaina da, eta herna inguruan juntaitxe, igual soziale badala, baina da giro bat, nun ustotela asko suspertu aldala, ikasetik igual lan mundura eroedatzia zailagoa ikusten dut, baina kaleko giroa, eta horregatik geixotan gehatu, jente geixau batu. Eta gero igual, propixo, hori interes hori dakunok batu edo... Eta nik uzot hori bultzada hau aprobetxau bia dela, holako nukleo txikinak sortzen fateko, ez? Gero praktika eruan inbian, ez dela alperrik agitzen. Hortako taldetxon bat badau, ez, baixon hor, eta ingo xon hau, kafetertulia, afaixa, oinbiana. Eta hor egon bidana da, lasaitasuna, nahiz eta, hau geizki esan xonat, ale geizki esan xonat, baina, zuzenduko xon hau. Hor, oitxuko baginak geure artean egin, da geho, oitxura hori hartu bozo, zoiaz geho handik urten dako, harriako batek entra bat hartzea, eta igual ikaik esatzu bebe gura bek, ze jasa zure burua doia holan, ez? Eta ostra, horrek, ni bezaiatu ingonez, bika kuadrian da, bikin zutemo, irugarren bat igual, ez, atzenean erroera baten efektua, eta hori espero dut pasaitea, honekin espero guztako izaten bentze, vamos. Bai, izan lehiken, batetik hizkuntza aldetik eskia dakunok, eta bestetik ahalduntzeko eremu horreikan, ez da, ahalduntziari inguruetan da behitzen horreik, benetan honi balixu emuten batxa nahi, hor hasitxeak ere egiten azteia don, eta politxo zabalduko litzuken. Eta gu egiten ikusten gaue aurreko epe igual ikasin gaue, hori begisa askotan, ez entzuten bozu, ostra, horri danako lehien daue, geupein daigula, hori. Bai, jarten bada modan eskan artien ikia bai, ikusten ninjar hartu leke. Mutilan berdin. Nik ustot impulsoko balitzake, ez, danon artean jarren mongo batzak atzea asko beltauko litzakela. Jota fuego oin bio. Ingo xonau. Ingo xonau? Ingo xonau. Ingo xonau. Ingo xonau. Ingo xonau? Bai, ingo xonau.